Aurkeztu pixkat zuen burua. Josefa naiz eta elektrizitatea eta automatismo ikasten dut. Ni Amaia naiz eta mantenimendua eta instalakuntzak ikastik. Perfecto, eta zergatik aukeratu zenuten lanbide heziketa? Nik ikasi nuen teoria asko eta gustatzen ikastea eta hemen praktikoa da. Eta ni goi maila itia pentsautak energia berriztagarri buruz orduan hone etorri. Bakoitzak lanbide heziketako ziklo bat aukeratu duzue, etorkizuenean goi mailako bat ikasteko. Amaia esan dezuzuk, Josefa ze ikasteko asmoa daukazu goi mailan? Robotika. Eta ikasketa horiekin zertan lan egite gustatuko litzaizueke? Nei energia berriztagarriko zehose montatzen, adibidez eolikoak edo panel solarrak. Eta zu, Josefa? Nei fabrika bate makinekin konpontzen edo erabiltzen. Primeran, eskerrik asko.